Bueno, kontatu, zenbat kide zaudete? Donostin 30. Vale. Eta esan dezu Donostikoan, esan dezu, ni Donostikoan hau, ze? Bai. Asko daude? Euskadin asko daude. Euskal Herrin asko daude. Bai, Gipuzkoan adibidez, daude 10 baino gehiago, así que Euskadi osoan... Mordo bat. Eta zuek ja Donostin 30 zaudete. Bai, gutxi gora bera. Zer egiten dezu zehazki? Zertan murbiltezate? Aurrekin proiektuak egiten ditugu gehien bat. Vale. Adibidez, errefortzu eskolarra, edo gero aizialdiarik eta, aizialdi aktibidateak egiten ditugu. Vale. Eta, hau, jostaioen kanpaina, eta orain ospitaletan gaude. Vale. Eta umeekin ere aktivitateak egiten ditugu. Bikain. Bueno, eta guantxe, martxan jarri berri dezuen kanpainak, jostailuena zertan datza? Lehenbizi, kanpaina hau proiektu baten barruan dago, jostailu zitzaia da, eta, azkenean helburua da, jostailuak eta jolasa ezitzeko eta baliok transmititzeko modu batean erabiltzea. Vale. Eta, kanpaina hau zehazki, Gamonetan egiten dugu, eta, helburua umentzako jostailuak, gero, banatzea da, eta, pixkat, proiektuaren helburuak ere ditu, jostailuak ezitzeko modu batean ikustea. Vale, ez bakarrik jolasteko, baizik eta ezitzeko ere, bai, bai, eta baliok transmititzeko. Vale. Hori da, gaur egun gaina, jostailuak lehen honik uste gehiago laizete ziala, gero gehiak izian bakarrik denboa pasateko, baina gehiago bai bilatzen dare bai umek ikasteko, ez da, aldi berian ikasten zaudela, jolasten... Bai, ze gaina, hori, haien garapenerako oso garrantzitsua da, eta gainera komunikazio ere hobetzen dute, beraien artean, eta bere burua eta inguruarekin erlazionatzeko modua ere, bizkat jostailuak han ere laguntzen dute, bizkat erlazionatzeko. Beraien artean. Eta ze garrantzitsu. Eta, ni pentsatzen dut, umei bideratuta dagoela, baina zenei zehazki dago bideratuta. Arazo ekonomikoak eta sozialak dituzten umeentzat. Osa, normalean, Gabonetan jostailuak ez dituzten umeak. Ja. Ai, zepena dan, ez da? Batzuk hainbeste eta bestiek batez, bizita hontan, ez da? Bai. Bueno, oso ondo. Azukra botatzen dira. Bai, nazu eskuak uretatik pasa? Bai, pixkat. Venga, pasatu uretatik, vale? Hau listo hemen organikoa, hau listo, eta hemen azukre dana botako izut barroa, vale? Vale. Eta guen, sartu hor irabia gailua, eta hori arrotu inbiar dugu, vale? Vale. Merengi egin biar dugu, vale? Ni hain meiz hemen iten pistatxo irina, vale? Hemen, hau tostatu behar ditu, baina ez erre, Jose. Itxak ezingo jozua. Vale, oso ondo. Bueno, eta zuen eginkizuna orduan zer da, jostailuak biltzeak behaiei eskuarazteko, ez da? Eramateko. Bai, hori da. Osea, lehen bizi, zerbitzu sozialak umeen fitxak ematen dizkigu. Gero, bizkat, umeen adina eta zaletasunak ikusten ditugu. Gero, jostailuak biltzen ditugu, bai supermerkatuetan, eskoletan eta hola. Eta gero, jostailuak separatu egiten ditugu adinaren arabera. Vale. Umearen zaletasunak ikusi eta adina, eta gero horren arabera jostailuak prestatu. Ona. Eta ezaugarrien bat euki behar dute berezia? Bai. Hiru ezaugarri nagusi. Lehenbizi, jostailu berriak izan behar dira. Vale. Ze, ez da, gure ustez ez dago lehenengo eta bigarren mailako umerik. Vale. Gainea, jostailuak ematen dizkigu denean, ezin dugu ziurtatu jostailu erabili batek egoera on batean dagoela. Imaginatu puzle bati piezak falta zaizkiola. Ja. Eta erdizka etxeate ibiltzen, osotasunean eman, ez da jostailua. Bai. Gero jostailuak ere ez sexistak izan behar dira. Hori, berdintasunaren alde gaude. Hori gehien bat gu gero loteak prestatzen ditugunean, guretzako arau bat da. Adibidez, mutil batek panpin bat nahi badu, panpin bat emango diogu. Eta neska batek bakotxe bat nahi badu, bakotxa edukiko du. Orduan, da pixkat hoi. Eta, azkenik, ez belikoak. Ze, gure helburua azkenean, jostailua ezitzeko tresna modu batean erabiltzea da. Eta orduan, belikoak badira ezitzeko gaizki, ez doa bat, eziketa eta jostailu belikoak. Claro. Eta, badaude hola jostailu batzuk esatezuna, hauek oso onak dira, hauek berezia dira, o batxat buru belarri igual jostailu batzun bila, edo... Guri mai jokoak asko gustatzen zaizkigu, batez ere kooperazio jokoak, eta hola, taldean jolasten dituzunak, eta horiek guri asko gustatzen zaizkigu.
Eta erresago dia lortzia batzuk bestiak, batzuk zailago izaten dia lortzen edo nola... A ber, gehien bat, batez ere zaila da 14-15 urtetatik aurrera jostaioak aurkitzea. Ze jendeak batez ere umi txikientzako ekartzen ditu jostaioak. Ja. Askotan 14 urtetik aurrerako umeak ahaztu egiten ditugu. Ja. Ahaztu egiten dira. Eta zer esango zenun, 14 urtetik angorako umentzako ze jostaiun mota biltzen dituzue? Gehien bat, mai jokoak, edo deportea egiteko gauzak, baloiak, raketak... Bai, o patinetia, o bestia, bai, gehien bat olako gauzak, bai. Vale. Eta, adibidez, zenbat umentzako jostaioak bildu behar dituzue? A ber, aurten guru helburua Euskadi mailan, 3.600 umentzako jokoak eukitzea da, bai. Ope! Zenbat jostaiu, eta nola ibiltzen zatea hori danak kudeatzeko? Ze kamion handi badakazue edo ze? Kiston logistika bihar da, ezta? Olentzero bezala ibiliko zeate, ezta? Bai, bai. Ez da bat ere erresa, jende asko dago horren atzean, voluntario asko dauzkagu, urtero gurekin lan egiten dutenak, bai jostaioak biltzen, bai jostaioak gero separatzen, bai gero loteak egiten, izugarrizko kanpaina bat da, eta esfortzu asko darama. Olentzeroi eskatzen dio zuen laguntza pixka, eta horrek asko jakingo, Horre badaki jostaioak kudeatzen.